Y para el uno que venga de vuelta, norengo honetan Crusader Kings gehorekin, hogeita bat garren saioan, ez ba naiz erratzen, eta nahi utzi benuen, bale, diruare kogu, ez dago batere txarto, eta konpratu nahi dudan teknologia zelangoaz, ego dezakegu, el infraestructura de la iglesia, infraestructura de las casas, sobre el castillo, vale, ondo, eta majestad, bueno, vale, ondo. Tropak, irumila arte bakarrik. Zerezen nahi da gure basoia gurekin ez dira oso pozik, baina bueno. Regresan nahi dau hemen, hau dagoela gure kontra. Produce la dependencia andante. Momento. Joder, un largo mabi. Bueno. Mengokoa. Ezin dugu ezer eraiki, baina hemen bai. Zerunda mazei. Igual komandanteak jakatzen du, Nolakoa da bera. Justo, sociable, ambicioso. Hori ez dokate gustoko. Ambicioso izatea gauza txarra da. Baina matxina daiteke eta hori txarra da be. A ver, hau. Vale, pleno de Aragón, vale. Vale. Gauza da. Almoharabideak. Gaztelari beiratuko, Aragoi eta Gaztela. Eta guk tropak atera... Ostia, zutxingia. Tropa desente, También, una eta malo, bueno. Gutxi batzuk baina soberan. Vale, almoharabideak gure... Por supuesto, kontrare, ondo. Eta ya zer esaten duen Gaztela, por supuesto, kontrare, ondo. Frantzia nigatzen da, a aceptar. Frantzia gurekin sartzen bada primeran. Bueno, hauek, ez erratzeko gehiago, tipo hau, hor utziko ditugu. Principios. Vale, almoharabideak sartu dira. Frantzia lagunduko gaitu, ondo. Ondo, eta nahi du, benetan. Batu ditu alditugun beste. Eta esatuko gara, hori, irabazten. Printzipioz ez dugu ezer zor, ezta? Vale, printzipioz ez dugu ezer zor. Ondo. Almoharabideen bila, ordun. Ez dakit zen nolako armada daukan tipo honek horrentze bertan. 18.000. Bueno. Gaztela pizkat fastiatuta dago, topen aldetik, Aragoi bezala. Baina irabaz dezakegu. Tatuko ditugu, eta goen bila. Permitir duelo. Vale, gure emakumea semeak baditu. Ongi. Mila eta honekin 11.000, ondo. 7.000 solo, hostia, eta hemen 12.000 datoste. Vale, dirua badekogu, eta hemen posik egon dezan, tipo hau. 606, txigatik. Onartu eta onartu. Templua zedeko gaztelu bi.
Los costes son proveedores nacionales acceder a bonaria son fácilmente defendibles. Luego se da la mejor calidad. No obstante, los ingresos por impuestos. Mm, mm, mm. Egingo dugu gaztelutxu bat. Gaztelua eraiki dezatela. Baina, 1500 soldadu. Jode, eta 3000 frantziarenak. Bala, 5000, ondo, guazen. Jipoitzera, almoarabidei. Toste. Dazte aragoiren bila. Ona. Zuzenean. 13600. Burruka epikoa eta garlantzitsua. Bale, eskonda dira, ondo guk iraziko dugu fama nahikotxo. Zakit nordan, baina bueno, ondo. Ondo. Vale, arriba, ondo, jo, izango dugu hor, primerakoa. Ongi, por supuesto que ondaré, arbitra. Vale, primero andoa, ehuneko eta mazazpian irabazten. Nor lagunduko digu. Siento que ancha la revuelta aragonesa se une a nosotros a la guerra. Ez dituzten. Ezin da batu, ez dago matxinadarik, ez ezebez. Ongi, 1000. Bakea, ez du hartuko. Vale. Ez du hartuko momentuz. Vale, hauen laguntzarekin, primeran, hori da gure arreba bada. Ez da hau zan. Teorian ez banda biltzartu eskontzenetatik laguntza izango dugu, beraz, ondo etorriko zaigu. Ongi, seme bat, ondo ez dago txarto. Baina inflazioa betzea. Eta gure seme askonduko dugu jada, bada espada. Anjoukoa, hau Frantzia da. Me cago en erratnaz. Venga. Frantziarekin joango gara gauzak lortzen. Baja nahikotxe izan ditugu, baina momentuz horra. Permitir duelo. Hau, Zaragozara doazte, kabroiak, Bai, argi eta garbi gainera.
Hor da gaztela alde batetik. Euneko 92 goaz. Irabazten. Tengo zor papatuari laguntzera. Eta 6 millones. Hostia puta. Macho maitia. Ez dut konturatu dala, ezin digula irabazi. Inondik inora. Jo, Frantzia, vamos, mira soldado dale ditu, eske... Si ditugu, matxakautak, zurrengokoa. Mila hortik. Hombre, hija del príncipe. Anaiaren, vale. Ez teku piedade asko, hori txarra da. Berez. Almorebidei irabazteko ondo datorkigulako piedadea izatea. Onartu, haren guazaien bila, lasai. Excelente. Ongi. Ona. Harendik ez dut nartzen bakea. Eta mazazpian doa gauza. Ondo. Ja irabazita dago berez ja gupa, oza... Ez que ez nahi sartuko lako. Nile odolekoa da neskatu hau. Eta semea... semea ez da odolekoa. Bueno. Berdin dau. Ea lagoi lortzen dudan... eskontza bategaz. Eta listo. Hostia, piba, diru eman digu, Bidaliko diogu paltxo bat oneri. Eta... tipo eskonduta dago, bai. Onde egongo litzateke... nagusiaren kontra egitea, orain bakarrik 1800 soldado dituela. Magala guk, ez ditugu soldado hau ez. Ara, Gaztela, soldado ditu, baina ez digu lagunduko, eta Aragoi berdin. Aragoi ez digu ez da lagunduko. Orain adibidez izango litzateke momentu ona erasora pasatzeko. Baina hemendik badirudi matxinadaren bat duela. Baina honek lagunduko gaitu. Printzipioz. Orduan aldo horretatik ez litzatek ideia txarra izango. Hemengo guzti hau berreganatzea edo. Matxea dut idea, hemen. Vale. Bea Gaztela lautzen dagoen, baina ez dut uste... bueno, igual bai izango ditut arazoak. Trompen kontuekin. Irumia soldado, Vale, ezingo dau. Hau, gutxiago, tipo honek gutxiago. Mertzenarioak. Mertzenario merkeak.
Valentziara, Valentzian itxasontziak, eta ona. Tarik eta lehen, eltzea, diru askoz galtzeko. Ez dago beste gehiagorik. Orain aprobetxatu behar dut daukadala bestearen laguntza aurrera eramateko eta pizka eta almorabideak matxakatzeko. Orain ez ditu tropa asko. Lehenik eta bain hau akatu behar dugu. Bai edo bai. Mira, hostia. File. Baita sontxakaren doazte, beraz, ondo. Mira, sortxireon. Estitza sontxak hor ditugu, baina ja. Vale. Bueno, ez dira asko, baina, bueno. Zeo zer baino, Vale. Eta zueko, na. Ongi. Zueko, na. Lase. Hostia, bederatzi mila. Bai, eskatuko digu laguntza horre bestela. Lamento no poder, ¿qué me estás comentando? No espero bederatzi mila soldadu. Etorri, dirua eskatu. Ondo, hemen ditugu batzuk. Aha. Entratzen naiz. Kauen la hostia. Dugu mayordomoa. Gauze bera. Mila bakarrik, jode. Diruz txarto gabiltz gainera. Berandu enteratu nahi zauetaz. Berandu egi. Uff. Zortzi mila erasora, baina ja. Baina ja, 8.500, hau matxakatuko ditugu.
Argi eta garbi. Ongi, orain hauek kenduko ditugu, hau ebe eta hau paket txuria. Martuko dut argi eta garbi. Vale. Eta orain, hau emango diogu hortean Maltakoa. Ez, oneri. Otorgar título hacendado. Enviar. Hau, baina ez da nire seme zuzena. Arandaren nire kontrolpean dago. No, oza, nahi dut begiratu baronea de... mi tío. Mi tío está bajo mi control. Así que... Eta galtzen badugu, birkonkistatzen dugu eta listo. Ez dakizin bat goazen, ja da. Eta 2 minutu, hemen ikutsiko dugu gutxi, baina intentsua izan da hau. Gutxi baina intentsua. Bai. Espero gustuko izatea. Orain arte, 20. saioa, hasi behar gara ja Bizantzaren Imperioaren laguntzaz. Bizantzaren Imperioaren laguntzaz, guzti hau irabazten. Beraz, besterik gabe, gustuko izan baduzue, izan behar duzuen, zaindu eta aurreko latela lagunok.